lehenko itzen juen, proba moduen, a ver, mano, horrego kontra gara. Oie, politia, zorra ego izitzen. Joder, batxo dira, arbesta bat dugu, nire errepartidik gazte mazan, ja, a debutar. Da gu, debutu genduan, ni debutu nizio bereran, betxaban bezperatik benterradik. Amazortzi urte, bentzen lago ligue. Baina, handi gorera agur. Gogan dugu ze partidu izan zen, debute? Bai, ez zatek hartuko. Etxabe noveno, baina ez tegi segundo, kortabita hartu ni. Da amazortzi hila zigen duan. Eta zenbat urteraz debutu zen duen, 17az? 18. Lehenko mundiala joten izan, Donostian izan, Campeonato Mundial de Pelota, lehenko mundiala. Berro eta... Amabizan. Bai. Amabizan maitu eta ja enpresatoza zen bebila. Baina, aficionatutan partiduek jokatzen zen du esan? Bueno, joten zen duen ba, dagoela ten duen profesionaldien asko dizo. Lehen zagoat, profesionalen normalak, segundako eta berren namar, irun pesatetxoan gorten. Boston pesetan kutsiniko berten duen. Baina joten genien lekuen tilu, ikustu, holanda beguetak eta nio bat duen. Eta, baina horren nok antolatzen esan, herrietako... Herrietako, alkatiek, liston bat, joten zuen, eta hau perdi benizio, eta guri moteskoen esatu eskuna, eta entrai profesional mono korretzen. Osa, hainbeste jentea zen, dibila zen joan.